Eta huelga horretan gero, daue idatzita liburu bat, Pedro Ibarra, el Movimiento Obrero de Bizkaia esaten duen, izan zala Durango aldean lehengo tarekue. Eta Durango aldeko enpresa bebai, egin zutela euren ekintza, apoiatzeko guri, ez? Eta gero bebai egin zan hemen berri zen, bebai huelga egun bat, huelga bezala, dendak itxi, tabernak itxi. Bai, greba orokorra. Greba orokorra. Eta gobernador zibila gero, izun batzuk ipini zuen, itxi zuten, Eta, bueno, teorikoki izan zen, Durangaldeko lehengo huelga. Greba, ez da? Greba hori. Eta, bueno, on ginen 45 egun, hasieran, ni dakiten ez, beste langile batek esan da, aurretik itxuri ekin gendun ja, konbenio bat ja, itxartu, zan da, eginda enpresakin, eta gero horregaitik, zuen gero kasurik egin horregaitik urte zan huelga. Bueno, 45 egun.